Horrena gaztetan porruakin da ansiedade zerretzen nuen, egun osoa kolokauta eduteko zure buruaz ikusteko. Azkenean, gazte-gaztetatik marihuanakin trapitxatzen hastezea zure konsumoa mantentzeko. Zuk ustezu danakin aldezula eta ez da hola. Ze nik esaten nuen, biharrena ez drogatuko. Da bihar iristezan, eta horrenengo zaiten nuna, zan, arrasto bat hartu, goizeko 7:00. Egun osoa, porruak erretzen, kokaina hartzen. Zu laguntza eskezoa zenean, ze momentutan bihurtzen da hori zu zaraustik aldentzea? Adikzioa dakasunean, nahi gurasoak base egiten gaixotasun badazela. Orduan, mediko honen abiatu zituzen. Santziaten, bihar Bartzelona joteko presneon, eta nik esan nien, ez ez. 2 aste emateko. Azkenean, esan ziren, bihar ez, baina astelenian ingresa ditezea. Eta nire esan nien, bale. Lau egun horietan, erbarin manitzan akatu, honegatik izan zen. Etxean itxita kokaina jaten, ezin nula ez da kaleatea, pare bat aldizatean itzan burruketan bukatu nuen. Azkenean, hori. Eta iritsintzan loin gabe area Bartzelona, eta lau egun egun itzan oitik altza gabe. Laguntza eskatu bazenuen, izan zen iritsi zelako momentu bat non jabetu zinen nire bizitza berreskuratzeko, drogen aurreko nire bizitza berreskuratzeko, oain daukadanakin moztu inber dut. Edo ez? Nire pentsakera izan zen, ingresatzea droga kontrolatu ahal izateko. Azkenean, droga engantzatzea ze gustatu dite zaizu. Baina ninekan konsumoakin, azkenean infernu bat zan. Eta nahi nuen ikasi konsumitzen. Adikzio zentroan ingresatuta egon ostean, ez zinen zuzenean kalera joan? Ez. Ze prozesutik pasatzinen? Arre honitzen, 3 hilabete eta zeuze ialau ingresauta. Gero, pixutute lautan beste 8 hilabete eta piku. 9 hilabete. Bajutezea egun osoa zentroa, baskaltzea eta afaltzea eta loitea pixua jutezeala, han beste paziente batzuk intzaude, ikastezu beste jendeak errespetatzen, beste jendeakin konbibitzen. Bertigo handia, Mateu? Asko. Ze pasatzen zen zure burutik, itzuleran pentsatzean? Jendeak zizango zuen. Ze pentsatuko zuen lehetaz. Azkenean nire autoestima oso baju zeon. Ze enekan personaje hori txulo playa, malote ni... Azkenean zuzea. Eta bildurrak gazu jendeak onartuko izun zean bezalakoa. Babes-gabe sentitzen zinen, pertsonai alde batera utzi zenuelako. Bai da. Biluzik bezala. Gaiztoaren etiketa horri aurregitea da gauzarik zailenetarikoa? Bai. Ze jende asko esate puta seme dago. Hemen ibiliek larun batero burruketan jendeakin droga saltzen eta gize. Azkenean jendeak ez dakitzu askasun arazoak. Minen dioten jende guztiai, burrukatu nahizen jende guztiai eta mindueten jende guztiai barkamen askatzi ditu, publikoki.
ahora que vamos andando por la calle, no sé cómo llevas tú el tema, ¿no? De que te señalen o piensen, ahí va el drogadicto ese, ¿no? Bueno, al final, cada uno que piense lo que quiera, ¿no? Tú sabes lo que estás haciendo y cómo estás evolucionando. Hay cosas del pasado que no vas a poder cambiar, pero bueno, yo sé que estoy tranquilo con lo que estoy haciendo y ya está. ¿Tú lo llevas bien? Yo lo llevo bien. ¿Ya no te afecta? Ya no me afecta. Al principio sí, ¿no? Al principio lo pensamos, mucho, ¿no? Cuando mucho, sales de Barcelona, te crees que todo el mundo te está señalando con el dedo, ¿no? Sí, sí. Como ahí va la drogata esa, Sí, así es. nos damos cuenta del cambio Sí, sí. que hemos dado, ¿no? Ya solo físicamente y de actitud y de todo, ¿no? Sí. Nola gogoratzen dituzu, lehenengo sartu irten horiek? Sautza iristen nintzanean, autopistatik iristen, rekordo guztiak etortzen zitzaizkian. Liatu nitu guztiak, azkenean, ordutegi bat jarri zian terapeutak, zein ordu bakoitzean, hola, nintzen nire lehenoko bizitzara gertuatzen. Azkenean lanakin iritsi nintzen sautza, ordutegi batekin, gero terapia dazkat hastian zehar, eta asteburutan neskakin, hasieran neskakin bakarrikan, da gero lagunakin noiz behinka gatzen haste zehar. Itzuli den Ander hori zertan aldatu da? Gauza askotan, jarreran, edukazioan, bere bildurrak eta errespetatzen, bere zailtasun eta gauzak onartzen, eta jendea baloratzen. Familian relazioan agukitzia. Hori zaila izan zen? Nire aitakin asko kostau zitzen. Guain dakaten harremana, enun eserregatik aldatuko. Dakat aitakin, da amakin, da anaiakin. Kuadrillara buelta nola gogoratzen duzu? Bueno, horrena, gautezea ordu erdi. Ordu erdi eta ez dakizu zertaz itzein. Leno drogataz eta hola bakarrik itzeite zenun, eta entzen ditun makarra da guztiataz. Eta azkenean ez dakizu lagunakin nola erlazionatu. Ez daukazu ez da seri buruz hitz egin? Ziran, zentroataz pixkat, ez dakize, baina eskenekin ez da zertaz itzein. Bildur askokin bueltatzea. Sozializatzea drogarik gabe zaila egiten zitzaizun? Oso. Eta guaindik egun batzuk badaude ere zaila itezektera. Ikustezunean jendea dana edatena ediala eta bestia porroak erretzen, beste bat drogak hartzen. Azkenean, zure aurrian ez du egiten, baina ikusitezu jendeak non hartzen. Sentsazioa daukazu, Ander, berreskuratu zula bere osotasunean drogak lapurtu zizun bizitza hura? Guztiz eso. Guaindikan juizio badakat. Guaindara 6 urteko gauza bada. Ni gaizkin honian. Azkenean, hori, zure droga mantentzeko tranpitzatzen aztezea ezta. Eta harrapatzei eta segitezu. Ez dakit kartzera sartu nahi zenu ez. Da, kinduko ye. Eskatzizke 5 urte eta erdi, eta gizton dirutza. Gizton dirutza. 3.000 erdiko hori patzegonik 8 aldiz, o 9 aldiz jaio berko nuke. Ni izan naiz drogadikto bat, droga saltzezuna,
bere konsumoa mantentzeko azkenean dirua atatzeko, ni dirua drogatzeko ez deiken nuen egiten, horazten. Orduan, semiak euki behar balin behituzu, pentsau berdezu, nola mantentuko dituzun. Pentsatu berdezu, etxo bat erosteko nola berdezun. Ni golako izun bat, ezin dut, bizitzan patu. Zure bizitza berreskuratzeko egiten ari zaren prozesu hortan, itzulera prozesu hortan beraz, oztoporik handiena oraintxe bertan Hori. justizian aurkitu duzu. Bai. Eta hemendik urte batzutara, nola ikuste duzu zure burua? Espero Patricia bezala egotia. Baina bai, espero, a ber, bizitza guztiz normal bat ukitzeten, ezta? Gizarteari zer eskatuko zenioke, zu bezalako pertsona baten bergizarteratzea errazteko? A ber, pentsatzea drogadiktorren atzean pertsona bat daula. Ze hori ez dugu nahiko pentsatzen? Ez, oportunidad eman bertzaiola ondo guztiei. Ni oportunidad eman diate, eta ni hori aprobetxatzen nahi naiz. Kartzela zigorra etorriko balitz, zure itzulera prozesuan porrota izango zen? Ez. Ez, ne bizitza rekuperatzea genean ez da presioik. Azkenean beti dakau berriro hastia, ez da?